Bon, barrego, que pasa eta gero antziarkupian, bueno, ego ziren toldo batzuk eta txikitxuek, eta, bueno, antxe denta bat, beste, gero, bai antxe artean bai, hori lokaldean txikitxo bat, bueno, jarratzeko, eta gero, hori gereian da, Gauza desberdine, jabon tximbo sobre todo betikoa da, hori da betikoa. Lehia bebai, kolonia bebai. Lehen atxine, koloniak itegen duzen, zientziagaz eta zeragaz, da jentia gozo potiko zen, kolonia gitxi hoine, enbaz eta gitxi hau gozite zirenak. Antxe, egoten da aceite esencial, número 5 da, hori imitación de chale número 5, bueno, aceite esencial, eta beste egozak. Hore, ensizia, que aputxo bet, erotzen dut, que jentie, aputxo bet, Bai, usin zertzeko segurtiteako jentiari, gero hori haurek esentzite zuen, gero ni hasi nian, gero inutzen, esentzia nazteu beste kolonia litro batean normalegaz. Osa, lar fuertia eureri eretzitzon, eta eurek kosik egote ziren, gure gendu zen, usin epeukite gendu zen gero eskuetan, esentzia natori pilo bat. Erazteko zegoen igual formula bat edo zuzerite, zegoen edo nastia edo. Zelan hori erroan aputxo negozio, gente zelan tratatu behar da hori gozak, ekin izten kiliko izan da, uniforme, korbata. Bera beti korbatia zegote zan. Eta bie jentea atozna, korbatare badeko zatzen, venga, korbati epini izaten zon. Cambio, izan da hori resiboak, letra de cambios. Eta jertziagaz bakarrik ez etorri, eukosea jakiegaz, korbata espadeko zu jakiegaz etorri, ez zate bat honen nahitak. Zeran duan gauzia, gauzak erosten diztan zenbat balio deuen, zerak edo. Eta nego dugu, ja negozio bat behin, eta benetakoa, intzuzu, zelan gara gozak, hori beneficios, esto, atención al cliente, compras, ventas, no sé qué. Nagozieni beragaz gehiago goeten nintzen. Da gero aurreskola, zelan da, guarderire eroten eban goitzetan. Da gero arratzaldetan nik urteten eban beragaz, kalera eta holan. Diferente izan, lehengoko urte batzutan nola entxe, gero eskola hasi zen, gero zera, gero bigarren okin ibanean, gero jan neska bat hartu neban arratzalderako edo zauzer umia zertzeko, gero aurreskola eroan da eskola eroan, hori ze holan komontuten zenen ginen ze hemen egote zan neska bat, eta gure amak eta itxepe, hor lehengoko pisu bizi ziren, da arepeko izan neska bat, bezkari eta preparetako. Da gu berton bezkaldu egen duen. Eurekaz bezkeldute gendun, eurekaz ite gendun, dehola entziz izan. Beti aben, bai, eurek egote ziren amentxe ganian kezarrite, eta pinzakaz da, gauzekaz da, margostuteko eta horrek, oin gure loba moduen, bardin, guztetan daki piloa eta amentxe ganian egotean. Danari, ja kostumbre gehinen amentxe eta amentxe egote ziren, da posik egote ziren. Zelan zintzen, nire gurasoa jajuletako izan ziren, eta, nik hartuko dut kargu, ze harineutik bebai egon da gonazele zemenden lanien, hori, nik hartungo dut, eta, abentura baten zartu dut. Nik erabiltzen dut zare sozialak gehizen bat niretzako dalako, nire ikuspuntutik ikusten dut, publizitate mota bat dalako, da, aparte, eskaparate bat da. Ez dut esaten hortik saldu bihar dana, saltzen bat duzun ondo, baina esaten zure komertzioak hau dekola, eta neberrin izan dauzela, baina jenti pentsetan dugu hori azkenin saltzeko beste bide bat dela. Niretzako eskaparate bat da, jentik ikusi ditzen, da guztetan maiaten, hor bilduko nazten dara, edo itetziko gotzat, edo ditzun gotzat. Hau gaur egun denetanik topelik dugu, asizetatik, produktuak gorputzerako produktuetatik, gero bebai drogeriatatik bebai, eta arbirako kremak, hosteioak bebai saltzen dagoz, gero bebai pertsonentzako komplementuak eta hola, karterak eta